Bizitzaren historian, ugalketa sexualaren agerpena mugarri evolutiboa izan zen. Banakoen arteko aldaera txikiak, ondorengoak sortzea ahalbidetu baitzuen, ingurunera hobeto egokituta egoteko aukerak areagotuz. Baina sexualki ugaltzea gauza erreza da, mugitu eta bikotekide egokia bilatzeko aukera duzunean. Hau da, nahiko desberdina dena, baina espezie berekoa. Honetarako errekonozimendu zein seinale sistemak behar dira, bikote ideala identifikatzeko. Mugitu ezin diren organismoek, landare hau kasu, arazo bat dute. Gametoak trukatu behar dituzte urrun dauden espezieko banakoekin, hurbilak beren seme-alabak izan daitezke eta. Nola lortu mugitu ezin badira? Nola ezagutu eta aukeratzen dute bikotea? Hautespen naturalak soluzio bat baino gehiago aurkitu ditu. Landare primitiboek, iratze zein goroldioek, euri fina egin bitarte itxaron beharko dute. Flageloz ornituriko espermatozoideek, igeri egin dezaten film likido finean zehar organo emeraino. Aintzinako jinkoek, hauen antzeko konifero zein graminioek, soluzio gordinago bat garatu zuten. Gametoar kopuru izugarriak airera askatu, polena, eta haizeak urrutira eramanaz. Halabeharrez, bere espezieko banakoak harrapatuko dutelakoan. Baina pertsona alergikoen atsekaberako haize bidezko polinizazioak polen asko sortzea ekartzen du. Gehiena alferrik galtzen da bidean eta okerreko espezian amaitzen du. Naturan, gauza gutxi alferrik galtzen dira eta ugari dagoen edozein baliabide aukera bat da. Landareek ingurune lurtarra konkistatu zutenetik animalia txikiz inguratuak egon ziren, intsektuak bezala. Ziur, soberako polena kontsumitzen hasi zirenak, lehenik elikagai osagarri gisa, eta gero zuzenean landare gainean. Batetik bestera mugitzean, intsektuak aukera bihurtu ziren landareentzat. Polen zati bat janarren, noizbehinka ale batzuk garraiatzen zituzten landareetara. Haizearekin alderatuta, oso modu eraginkorrean. Polinizatzaileei esker landarek polen gutxiago sort zezaketen eta intsektuekiko harremana hobetzen zuten mutazioak mesedegarriagoak izaten hasi ziren. Batzuk nektarra egiten hasi ziren langile berriak saritzeko sortutako sustantzia lehen soldata kontsidera litekeena. Eta loreak egiten ere hasi ziren hori iragartzeko. Naturan estrategiak ez dira deskribatzen ditugun bezain zuri-beltzak. Donostian hain ohiko diren tamarindoek baliabideak xahutuz, lore eta aldi berean haizeak barreiatutako polen kantitate handiak sortzen dituzte. Loreak landaren erantzun evolutiboa izan zen intsektuen arreta erakarri eta bideratzeko. Espezie arteko lehen hizkuntza sortu zen, gu ere liluratzen gaituen gramatika unibertsalarekin. Eta ez da landareetatik liluratzen gaituen bakarra. Frutek ia arrazoi beragatik evoluzionatu zuten, baina hazi sakabanaketari aplikatuta. Espezie askok grabitate eta haizeaz fidatzen dira sakabanatzerako orduan. Beste batzuk hazi erresistenteak garatu zituzten, mami itxurako opari jangarriz estaliak. Lore zein fruituen agerpenak lehiaketa evolutiboak sustatu zuen polinizatzaile desiratuak erakartzeko. Gero eta emaitza erakargarriagoak lortuz. Baina nork irabazi zuen? Zergatik ez da lore edo fruitu perfektu batera iritsi? Aldiz, kolore eta forma barietate izugarria daukagu.